fotografia honetan gaude familia osua, txikina Mikel Jaioberria, beraz 1959ko fotografi bat hau, atxa eta ama, beraien eskuin eta Ricardo, jada betaurrekuekin, gero Mikel aman besotan, gero Begoña, eta atxan ezkerreta ni neu. Oraindik etxe hontara etorri aurretikoko fotografia da. Baiz, Andoaingo Euskialde etxe aurrean gaude, Joseba, Mikel zure anaia eta Bego zure arrebarekin. Baina zuek hemen ezineten jaio. Ez, erdi-erdin jaio ginen Zabalanian. Aita eta ama ezkondu ziranean, alkilerrean hartu zuten pixu bat. Eta gero? Gero, hau eraikizuten, honea etortzeko. Uste dut, bazen dutela bizikide berezi bat ere. Manuel Ekun hain zuzen, urte batzutan. Bai. 20 urtetan. 20 urte. 20 egun pasatzea etorri eta 20 urte gelditu. Historia horrela. Nola harremana zen duten berarekin? Aitak. Esan behar da, Manuel Ekuna zehazela. Gerra garaian bere anaia ere hil zuten, Martin, errenterin koajutore zala usteet, eta bera desterrura bidali zuten, eta kala horran egon duzan urte askotan. 56-56an desterrutikan bueltatzeko... Amnistiatu dien. Bai, bueltatzeko baimena eman zioten, eta berrosbera zetorren kapellau. Orduan, betiko kontua, herriko abertzaren artean, ian nork hartuko zuen etxean. Aitak topoen behakin, da, bilatzen dekan bitartian etxen bat, etorri gu etxea, eta baten batzuekin joango zera bizitzea, 15 bat eguneako etorri, baina 20 urte pasa zituen. Bueno, eta ze oroitzapen dituzu berari buruz? Beti gogoratzen dedana da, oitxura gendun, orduan beti errosaio errezatzekua, eta bukatu salbiarekin uste ditizala. Eta errezatu gendun denok salbia, eta ian neharrez hasi zitzaigun Manuel Ekugona berak itzulitako bersilua zalako. Latinitikan euskerara berak itzulitako bersilua zalako. Eta zulako espero famili batian garai hartan hori dana errosailua eta salbea euskeraz egitea. Oso errosaio polita egiten genuen, Bai? Bai, oso polita. Zer zeukan berezia? Oso komunitarioa. Gauza batzuk aitak egiten zituen, beste batzuk amak. Beste diluak amak eta aitak etzerkizkilako, uste eta izan. guriak eta gormariak aitak. Eta aita gainean, sukaldian, bueltaka. Bueltaka. Atzea eta horre. Beste danak eserita, baina aurre eta atzea bueltaka. Etxe barruan komunikatzeko ere sekulako saltza izango zen duten. Zeuen artean Ika, Manuel Ekunari berorika. Manuel Ekunari aiza bezala, Manuel. Baina senide artean eta gure sorkintzuka. Lagun artean Ika. Eta aitak neri Ika. Ika, Bai. Horregatik, Zarauztarrarena ezitzerion gertatuko, ezta? Ez, behin gotatu nire Zarauztar gure seminareko bat eta goiena, bizian eta ondilai. Euskara neko petraxamara egiten zuen eta udara batian parrokuak zarautzen ahindu zion, ez dakit artxibat egian lanen batiteko, ordenatzeko, paperak eta usta bez eta, esan zion, berorrek, agintzen baldin badezu, egingo jau. Aita, abertzale zutzua eta zorrotza omen zen. Abertzalea, euskaltzalea, eta behar balima da republikanua ere bai. Republikan eguna ospatzen da. Apirilean 14 etxe honetan beti ospatu izan da. Nik berso bat gogoratzen dut, esku batian Santo Kristua, bestian berriz pistola, erlijioa ez da horla. Eta bukaera zuen, biba Errepublika Federala. Benita ama errezildarra zen, Bai. eta beste erabatekoa. Bai. Entzun da daukagunez. Oso maitagarria zen, ez amazelako. Hoi da, Andoainen badago jendea esaten duena, etzan Benita, baizik Bendita. Eta Andoaina etorri zen, bere anai apaiza, Andoaina destena duzutelako. Baina gauza bat bazuten aman komunian ez eta pisu diferentearekin, baina bila ziren oso erlijiosoak. Atxa bere modura, baina ama, atxa bere modura, baina erlijiosua zen, eta ama oso erlijiosua. Eta berarentzako apaiza zen, amak egiten zuen azkenengo lana, egunero, apaizan zapatak garbitu. Horrengo goizian brilloz eta distiratxu. Azkenian izan dutzen hori pupilo bat hemen. Harremana guk aitarekin gendun oso zorrotza, eta amarekin bestela oso atsegina. Denetarako baimena eskatzen omen zenioten? Txikitan, baina trakeskerik egiteko, ez? Gero pagatu berzete genitxun, Gero batzun behak zigortzeko era bat, ez? Hankazainetan.
Bai. Hemen, hankazainetan, ras. Eta kuarto ilunian sartu. Kuarto ilunian sartu. Jatordun batez ere, aitak mailan guk ez gendun hitz egiterik. Baimena eskatu behar. Eta maitikan altxatzeko ere, baimena eskatzen gendun. Bakoitzak bere ordena zerbitzatzeko, eta aurrena paizan, noski. Gogor izateko da baita ere askotan Bazkalonduan, eta aitak Domanueli galdera. Eta Domanuel gaur ze santu deu, ze santu da santoralian, eta Don San Cipriano edo dozin. Baina, horreko kopatxoa merezi duga. Egunero kopartzeko hitzekin. Eta gero bestia oso politia zuen, etzekien, etakito, Domanuel etzeolako, eta nahi igual, ekartzan kopa bat. Eta aitak gaur ze santu dugu, eta gaur sankiero. Ricardo Arregi zuen anaiari buruz hitzein behar dugu. 1979an hil zen, kolpe latza txekoentzat. Bai, dudarik ez, danontzako. Momentu hartan akaso gehiena Begoñantzako, ze harreman zuzenen Ricardokin ere bera zeukan, eta gainera aitak bera eraman zuen mutrikora, gorputza jasotzea, eta hori dena, nik gogoan daukadana da berria jaso genduenean, ama eta ni bakarrik inela etxien bazkaltzen, hemen komedorian, eta amak bera jaso zuen telefonua. Guardia Zibila zen telefonuan, esanik ez zuen esan hilda zegoenik amaizo, baina istripu larria izan zuela, eta amak bera jaso zuen berria. Urte hartan eta egun hortan, Euskaltzaindia 50 urte betetze zituen eta ospatzen zituen Bilbon. Gipuzkoako euskaltzain osoak eta laguntzaileak denak batera joan ziren autobusez Bilbora. Nerea nahia ezik. Zergatikan, editorial bat jartzeko asmotan ziren, bera eta bere taldekoak, Fraga Iribarnen garaia ziren, eta numero editoriala, baimen editoriala lortzea oso zaila. Gabriel Arestik bazeukan, numero editoriala deitzen zana, eta ari erosten zioten numero editorial horri, eta ordainetan, Seat 850 bat, ordainetan, zeramakioten Gabriel Arestiri. Ramon Soetar Vitoriak karneta atera berria, eta txofer, eta Mendaron bazterra jozun. Baina bazterra saietxakin. Baina nahi saietxien zijoala, parietala guztiz zanpatu ziren. Kontra, bionda io eta parietalan. Parietala jozun, eta beak Ramonek arramaska batzu bakartu. Beti esan hori da, seme bakaltzen duen amak hori ez duela behin ere gainditzen, ez dakit zuen etxean horrelakorik gertatu zen. Bai, Begoña daki aman azkeneko hitzak. Gainditu nik uste sekula ez. Baina nik uste dut indarra handikoa zela, erlijiotasun handikoa, eta egun txarrena pasata gero, nolabait, familia berriro martxan jarri zuen. Bete egin naiz, markatu. Hori esan beharra dago. Badago jende asko nik ezagutu ditut, beste kasu batzu, putzu batera erortzen dira, eta hortikan ez diatatzen. Etzan izan gure kasua. Oaintzuk esatezuna, amak esaten nire barrenean, nire erraietan eman duten zerbait. Joatea da, nire bizitzaren pusketa bat joatea. Hori bere aurrean esan. Baina, egia esan behar da, gero familia berritu egintzen. Beste erabatea, utxunea sekula ahaztu gabe, baina aurre egin duen. Bueno, bilobak ez hori zizkio, Begoñan bizeme alabak ez hori aukera izan duzu. Urte betea. Baina zu aste betea Hemezortzirunean. Uztan 10ean hiltzen, 28an ja ezkontza gendun, ja zehatuta, eta bai. Gero, nire lehendabiziko semea, Ricardo du izana. Ricardo Arregiri buruz, zer azpimarratuko zenukete? Oso sakona bere pentsamentun, gu danotan azkarrena, baina gaina seriotasunez eta pentsatzeko gaitasunez, eta gainera oraindikan bizi-bizi garapen prozesuan zegoena, ez zegoen bukatuta. Naiz eta bere ondorengo batzuk, eta nik hori amorru pixka batekin esaten dut beti, bera bukatutzat eman nahi izan duten, hain zuzen azkenean, bere ohoretarako, berak sortu zuen zerbaitetara bakarrik lotu dutelako, eta da alfabetatzea, eta euskera. Baina Ricardo hori baino askoz ere gehiago zen.
Eta batzuk, eta bere lagunak izandakoak horretara mugatu nahi izan dute. Baina Ricardo zen 26 urte bitartean, 27 urtetzeko betetzeko zegoen, baina garapen bete-betean zegoen norbait ikasi, aldatu, krisiak pasa, berriro zabaldu eta hortara. Eta bera bukatu zen, eta gerokoan izan zitekeen gauza asko antxe bertan bera gelditu ziren. 79 zen, eta... Ez zala bakarrik alfabetatzea eta euskalduntzea bia batea, eta horren eredu jakinen dago. Bere pentsamoldea, bere entxeguak, bere... sozialismoaren ingurua, marxismoaren ingurua. Hori dana nolabait, baztertu egin da. Esaten honek, azpimarratu nahi detala, famili giroako oso persona egokia zela. Familien bizitzeko, familia artean ospatzeko gauzak, eta gu anaia arreben artean giro ona jartzen zuen persona bat zela. Eta baditu detalle batzuk, adibidez, bakarrik kontatze ginean batzutan, merindatzeko eta esatezun. Ardoik onenak gukean behar dira. Ez kanpotarrak etortzen direnean. Etxe honetan kanpotar asko ibiltzen zen. Hobea da, arroz pergitua ardo onakin hartzia, ez langosteik onena ardo txarrakin baina. Eta hori saiatzen zen, etxian ginean, ardoik onenak guk. Maripaz eta Joseba txikitako lagunak zarete. Zu Maripaz, batez ere Ricardorekin izan zenuen harreman handiagoa, ezta? Bai, klaro. Gu biltze ginean, talde bat ginean, eta, bueno, gero ikastola iriken duen etxe berdinean, han beha hartan, alfabetatze gintuzten, Ricardo. Bai, garai haiek kontuan eduki behar dira, ahaztuta dauzkagu, badirudi gaur dauzkagun gauza guzik beti horrela izan du direla, baina horrelako ezertxore ez zegoen ezertxori ikastolak hasi Elizaren babespean, bestela itxi egiten zituztelako, itxi zuten den, itxire, baina berri irikitzen zidan, eta ja, movimentua martxan zegoen, sasiarrota, zan gure eskola. Eta nagusik, 14 urte bitartekuak, denak ganbara berdinean, denak batera, Señorita Maria Jesusekin. Eta gu txikitxo guak, Señorita Dolosekin, sukaldian. Beko sukaldian jolasak eta egiten. Eta euskeraz, eta gauza guzti horiek horrela hasi ziren, eta gero elkarrekin urte askotan beraiek teatroa egiten, eta apuntadorea. Eta ni apuntadore. Joseba esan usartzen antzesle izaten ala? Oraindik gaztetxuen izan, eta apuntadore. Palde oso politia zen. Oso politia. Nahiko parra egite gendun. Eta obrak eta euskeratu egin beharko zenituzten, ez da? Guk hasieran egite genituen hemengo egileen obrak, baina esan gendun, beti arlote xamar gelditzei euskaldunak eta hasi behar deu obra berriak egiten. Arrakasta handia izan zenuten? Bai. Herrin beti orduan Iparragirre antzokia eta bete itxezan. Bete itxezan, beste tokitara. Sarreri gabe gelditze ginean, zuti jendea. Gero, nei personalki Maripazekin lotzen eguan beste zerbait, eta beak ez du nahiko hori esateik, baina da, bere senarra oso launa izan dakua. Jose Luis López Lacalle. Eta nik usteto oroitzapen horiek ere gogoratu beharrekoak direla, eta aitarekin ere bai, eta elkarri asko laundutakuak. Eta, bueno, herri horietan gauza horiek ere pasa egin dira, eta bizi izan ditugu Euskaldun peto-petoak eranak, eta oroitzapen hori gorde nahi dugu, eta jakinarazi nahi dugu, Jose Luis ere, Andoaindar peto-petua zala, Tolosakoa izanik, Andoaindar peto-petua, eta batzutan gainera bildura begizate gendun, ze zoezko ahotsa zeukan, ahots baritono, basu, horrelakua. Eta etzan bat ere lotxatia. Eta orduan, autobusia sartu ezkero, eta oraindik Franco garaiak eta ziren, eta punta batetik besteak, ¿dónde vais? ¿Alguna reunión? Holako eta bestekoa. Franco garaian, 6 urteko kondenakin 5 urte terdi pasazitxon espetxean.